Noiz erabakitzen da ze ikasketa hartu, ze hildo hartu zuen ikasketetan? Bueno, hasieran, nire abidez, oso txikitatik banekien ja pixka bat zer ikasi, ez? Ni nahi nuen, ikusentun edo kasetaritza ikastia, baina gero azkeneko momentuan aldatu nuen, nota oso zaila zen ikusentunera sartzeko, eta azkenean baldatu nuen, ez? Baina, nik adibidez, oin dela pare bat urtetik, edo lehen urtetikan, edo aurten, nola, juneiz pixkanaka, igual, lehen ditun preferentzi batzuk, baina gero, azkenan zaz guztak aldatzen taula, eta azkenan erabakituzu bat. Zuek, argi ego zuen zer ikasi behar zuen, berez, orain zer ikasi behar zuen? Ni berez orain nago filosofia ikasten, oso gustora nago, baina ez dakit, beti izan dut esan dizudan bezala txikitatik ikusentun ikasteko gogoa, eta espero dut hemendik 2 urtetara ikusentun ikastia, ez? Genializatea. Nik urren urtean ikasi behar dut farmazia. Eta, hori. Eta zeren arabera erabakitzen da? Ez dakit, nik adibidez, begiratzen dut pixkat, salde batetik gaude nire guztak, eta gero bestetikan, zelan bide irtera dauden, edo gero ze torkizun daukazun karrera horrekin. Eta horretik, pixka biak konpaginatzen. Nik ere adibidez, dakit, hori egia, nire adibidez, asko, filosofia gustatzen zait, berez pertsona bezala oso aberatsa delako hori da. Bai, asko, eta gustatuko litzadake bukatzia ere. Bueno, ikus dezagon, ze arazo duen ikuslelo karrera aukeratzerakoan? Ikuntza, filosofia edo, eta ki kafeteria o ito, ez dakit kafeteria. Lana, Gurasoek baldute zer esanik aukeratze horretan, ikasketa aukeratzerako orduan? Guraso askok esan nahi dute zerbait, baina nire kasuan pertsonalki inoiz ez diat esan hau ikasi edo beste ikasi, beti onartu dituzten ere gustuak. Igual nire belimanun beste zerbait ikasi, igual arte dramatikoa darola izan dela beti txikitatik nire gustatu izan zaidana, utziko liakete, baina beti nahiago izan dute egia esan, karrera unibertsitario bat ikastea modulo bat edorrela baino, hori bai. Niri berdina gertatu zait, hau berdina, nire ere beti esan diate, nahi dudan ikastea ez diate inongo iztoporik jarri, baina hori gurasoi gustatuko litzaieke hori unibertsitatea egotia. Eta imaginazazue, karrera baten, ero modulo baten sartzen zaretela, eta konturatzen zaretela, erratu zaretela. Hoi erresa, urte hortan utzi, eta urrengo urtean beste karrera edo beste modulo bat hartu. Baina ez ikusten nahi argi ez, igual gero ez da bakarrikan zuk nahi duzuna ez, gero ere gurasoak daude eta igual esate dizute gurasoak, egin duzu eta... Baina gurasoek ez zaituzte iniz behartuko jarraitzen karrera batekin. Igual zuriak, niriak ez dut uste ez da, baina berez badaude guraso oso